Gaur goizean, Jon erizainak erradiografiak ateratzera eraman nau. Mingarriak aldira galdetu dionik. Keba, ezurrei ateratzen zaizkien argazkiak bezala dira, esan dit berak. Eta las izan da, ez didate batere minik egin, eta gainera, handik itxutzean sorpresa handi bat izan dut, Mikelen bizita. Ikaragarri postu naiz, Mikel nire lagun handia delako. Txikita handik ezagutzen dut mendizaleen elkarteko lehendakari delako. Eta askotan, etortzen delako nire etxera aitarekin diru kontuak egitora. Nire aita elkarteko diruzaina baita. Gure etxe ondoan taberna bat dauka, eta hantxe erakutsi zidan sakean jokatzen. Oso tipo majoa da, eta niri asko gustatzen zait bere tabernan egotea, eta berari laguntzea. Zerbeza kasak sototik ekarri, edalontziak garbitu, erratza pasa. Gainera, azken hilabete hauetan, egunero hortxe biltzen gara nina eta biok. Arratsaldeko 5 aurrera. Hau da, Baskalondoko mus jokalariek aldegin eta lehen txikiteroak agertzen diren arte. Oso ondo pasa ohi dugu. Mikelek jakin nahi zuen lehengo egunean zer gertatu zen. Nire bertsioa kontatzeko eskatu dit, eta berari bai, berari egia osoa esan diot. Berak ezagutzen nauelako, sinesten didalako. Bueno, arratsalde famatu hartan, aitarekin nengoen etxeko egongelan. Lurrean mendirako tresna pila bat zegoen. Eskalatzeko behar den guztia, sartzen ari ginen aitaren motxila. Eta aita, beti bezala, esaten ari zitzaidan ea zergatik ez nindoan berarekin. Eskalada egitea oso gauza ederra dela, barru-barruan kilimak sentitzen direla, eta nik ezetz.